Berria. Ongi informatuta bizitzeko aplikazio perfektua da. Osoa, modernoa eta bizia. Beti eta edonon informatuta egon zaitezen lagunduko dizu. Hala nahi baduzu, push jakinarazpenak bidaliko dizkizu gertaera garrantzitsuen berri emateko. Berriaren aplikazioan eduki guztiak eskura dauzkazu. Menu nagusitik sail guztietara irits zaitezke. Gehien irakurriak kontsultatu edota kronologikoki antolatuta azken orduko albisteak ikusi. Papereko edizioaren PDF bertsioa ere eskura daukazu. Azken zenbakia erraz deskarga dezakezu, baita aurreko zenbakiak ere. Horrez gain, bilatzailearen bidez edozein albiste aurki dezakezu. Berriaren aplikazioan mota guztietako edukiak aurkituko dituzu. Testuak, argazkiak, bideoak, marrazkiak, txioak. Artikuluak erraz irakurtzeko moduan diseinatuta topatuko dituzu, argazkiekin edo bideoekin. Artikuluen testuko letraren tamaina zure gustura egokitu dezakezu. Artikulu batetik bestera erraz nabigatuko duzu. Berria telebistako bideoak ere eroso ikusiko dituzu. Baita argazki bildumak ere. Marrazkigileen zintak ere eskura dauzkazu. Egunekoak eta aurrekoak ere bai. Berria lagunek euren abantailak balia ditzakete. Asteroko zozketetan esate baterako, aplikaziotik bertatik parte hartu ahal izango dute. Berriaren aplikazioak erabilera pertsonalizatzeko aukera ematen du. Hasierako pantailan, zein sail eta zein ordenatan ikusi aukera daiteke. Artikuluak gorde aldira geroago irakurtzeko. Atalak deskargatu daitezke, konexiorik gabe irakurria ahal izateko. Euskaraz ongi informatuta bizitzeko, Berria da zure aplikazioa. Osoa, modernoa, bizia. Doan deskargatu dezakezu Google Playn edo Apple Storen. Berriarekin, beti eta edonon, arian.